Kaixo denei. Zer gustatzen zait egoera honetatik? Klaseak etxean egitea. Konfinamenduan erosoagoak dira. Etxean erosoago nago. Oso komodoa da, oso eroso egiten dugu klaseak beti. Eta ez daukagu hainbeste presio, baina lana asko egiten dugu. Hau oso importantea da. Nik etxean asko ikasten dut. Asko ikasi dut. Egoera honetan gustatzen zaitena da Beste bizi modu bat ezagutu dut ordenagailuekin. aplikazio batzuk niri gustatzen zaizkit asko. Flipgrid. Flipgrid egitean nire lagunako bideoak ikusten ditut eta gainera ikasten dut. Bideo tutorialak eta bideo zuzenketak asko laguntzen didate. Webpaint, Google imprimakiak, Meet Esperimentuak online egiten ditu. joko onlineak eta Classroom. Erabiltzen ditugun tresnekin asko ikasten dugu. eta horrela, erresa eta divertigarria egiten dela etxean lanak egitea. Eta ordenagailuan zure pasatzen bada, Irakasleak beti nire ondoan daude laguntzeko. Beti irakasleak Uzten dute irekita bideodei bat sartzeko nahi dugunean. Dudetarako laguntzeko. gure galderekin eta hainbat gauzetarako. Denbora guztian konektatuta gaude. Gero ere gustatzen zait asko. Jolasordua edukitzen jarraitzen dugula. Gustora altzaude eskola ematen ari den jarraipenarekin? Gauzak planifikatuta daudelako laster konektatzen gara. Gainera, irakasleen esfuertzua beti guri eguneko plana goiz-goiz bidaltzen digute. Beti, irakasleak puntualak dira. Lana beti puntual bidaltzen digute. Klase bat hasi baino lehenago dena argi uzten digu. Ja bai, zerbait ez baldin badago ulertzen, hor daude irakasleak laguntzeko. Andereñoek beti daude gure galderak erantzuteko. Duda bat daukagu, beraiek esplikatzen digu. bideokonferentziak asko laguntzen dute. Zalantzak argitzen dizkidate. Lagunak eta andereñoak ikusten ditu. Nire bideokonferentziak gustatzen zaizkit. Nire lagunak aldiat ikusi, gauzanetatik. Nire lagunak ikusten ditut. Nire lagunak ikusten ditudala, Lagunekin, klasetan, bidea ematen ikusten gara. Bideoideiak gustatzen zaizkit asko. Eta gehiago lagunekin eta klaseko pertsonekin. Lagunak eta irakasleak egunero ikusten ditugu. Eta horrela, erresa eta divertigarria egiten dela etxean lanak egitea. Eta pertsonekin Hori da dena, espero dut gustatzea aplikazioak eta hori. Agur!